Urtean zeharreko hamazazpigarren domekie. Horko irakurgaiek Kristina Otoitzaren bihotzera sartzeko dei dira. Evangelioan entzun dugunez, Jesusek otoitz egiten irakatsi dutxe ikaslei. Hain zuzen be, guk egunero esaten dugun gure aita otoitzaren bidez. Baina berbetan arreta jarri aurretik, pentsau daigun une batez egintzen. Ikasleak otoitzean ikusi dabe Jesus. Ta bihotzetik sortu jake eskaria. Jauna, erakutsi guzu otoitz egiten. Azken baten honako zeo zer esan gura deutze. Zuek lez otoitz egin gura dugu. Zeure konfiantzaz, eta gaz familia artean bakez, Jesusek oinarrizko guztia esaten dagoen otoitz bakun eta sakonez erantzuten dutze. Zangoiko aita, bere izen santua, bere reinua badator, eta gu ogia, parkamena eta ez jausteko indarra eskatzen duguzan, seme alaba behartzoak gara. Henengo irakurgaian Abrahamek Sodomaren alde eregutzen dagoen, Kristau otoitzaren beste ezaugarri bat agertu jaku, bitartekotza. Abrahamek ez dau bakarrik bere buruan alde otoitz egiten. Jangoikoagaz besteen alde berba egitera beha usatzen da. Otoitz iraunkor eta ausart honek besteekaz arduratzen dan eta jainko arrukian uste osoa dagoen bihotza agertzen duzku. Eta evangelioan Jesusek irakasten jarraitu dago. Aita guri aita erakutzen doren lagun desegokiaren parabola konta dutze. Mezu argia da. Jangoikoak deitzen dagoenari entzun egiten dutxo. Takin ari denari atea zabaltzen dutxo. Bere bila diarduenari aurkitzen izten dutxo. Ezeo zer lortzeko jangoikoa nekatu beharra dagoalako. Baizik eta otoitz iraunkor benetan behar dugu jasotzeko. Prestatzen dagoalako gure bihotz. Kristorengan adizkidetza, barkamena eta bizia jadetzi dugu zera gogoratu duzku bigarren irakurgaiak. Aitari otoitzen eskatzen dutxaguna. Mearengan zeme eta laba izanik eskatzen dutxagu. Beronek zabaldu duzku eta jangoikoaren ganako atea. Horregatik, konfiantzaz bildur barik otoitz egin geinke. Hain koenta ez duzku zelako ogiaren ordez, harriak edo maitasoaren ordez zubeak emoten. Gaur, Eukaristia honetan galdera bakun eta sakonago egin guzkio gure buruari. Zelakoa da nire otoitza. Bakarrik arazoak ditu danean errazatzen dut. Zangoikoare gana joa horretik bide guztiak agortu dodaz, alani zitzaren ardatza dalako luzentzen natzako. Zenme edo alabaren konfiantza zurratzen naz. Beraren gana, alabindurrez eta bez fidantzaz. Jesusek etengabe apaltasunez, fedez, aspertu barik otoitz egiteko dinozko. Zeroko etak doirik handiena, Espiritu Santo emango diskula jakinda. Espakizun honek lagundu daigula otoitzaren edertasun eta indarra. Berraurkitzen jakin daigula, jangoikoaren gana, zeme alabalez, urretzen, jangoiko hori uste oso zeitz egiten. Fedez eskatzen eta batez be, bihotza zabaltzen berak aldatu gaizan. Hoi jainko, zugan ustean da benen babes zagana. Zu barik ezar, ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakutsi gutzu zeure errukia hondia, zu gidari eta erakusle zaitugula. Zurtu esanez balia gaitezen lurreko gauzez, eta oraintzetik betiko ondasunei lotuta bizi gaitezen. Otoitxenen hasiera otortzen da jainkoaren gan konfiantza da benen babesleku eta indardala. Zaren graziari barik ez dagoala egiazko sendotasuna eta santutasunik. Eskaera nagusia bere errukia ugaltzea da, eta horrek lotura zuzena dau Abrahamen pasarteagaz. Sodomarekiko solasian non jainkoa paziente bat agertzen dan, zuzen gitxi batzuen maitasunagandik parkatzeko prest dagoena. Estoa konfiantza aktibo eta paleko espiritua tasuna izlatzen dugu. Mundu aldakor baten erdian, jangoikoan gidatzen usteko jarrera. Otoitzaren bigarren atalak funtsesko gai bat azpimarratzen da. Iragankorraren eta bektikoaren arteko harremana. Kristina eskatologia ustartuz. Lehenengo irakurgaiarekin bat etorriz, ateoak betiko bizitzan sartzen gaituela gogorazaten jaku. Baina ondino be, akituria erabili beharreko ondasun iragankorren erdian ibiltzen gara. Otoitzak ez dau munduan espresatzen. Biztxiko moztu barri bat baizik. Hangoikoaren zenaraban askaltasunetik. Munduan bizi gara betirako ondasunei begira.
erreinua justizia otoitz eta errukiaren bidez lekukotasunez izan. Onartu jauna, zeure eskuzabaletik hartu eta ekarri dituzuguzan eskaintzak egizu. Misterio santu honek zure graziaren indar eragileaz santu egin da egiela oraingo. Gure bizitza eta giatu gagiezala betiko zorionera. Otoitz honek onartzen dau, alaren eskitzen duguna janguikoaren eskuzabantasunagatik datorrela. Eta bere graziaz. Doain hauek santifikazio iturri bihur daitezela eskatzen dau. Lukasen evangelioarekin lotuta. Jesusen kaita gure aita irakasten dauanean, eta tengabe eskatzera manibatzen dauan, eskaintzi buruzko otoitzen, eta gaur egun gure eguneroko giaren oi hartzun eukaristikoa da. Apaltazen ez gugaren eta daukaguna, hain eskuetan jartzen dugu. Gure eskaintza bizitza oso bihurtuko duelakoan. Beterako zorionara, manak izateko eskaera bigarren irakurgaiak proposatzen dagoen, bataio ibilbidearekin bat egiten dago. Zurekin lurperatuak eta arekin berpiztuak izan gara. Eta beraz, gure bizitzaia osotasunera bideratuta dago. Eukaristian ospatzen duguna betiko, oturintzaren aurrera pena da. Otoitzanek, gogorazaten dau, ospakizuna ez dala parentesis errukiola. Baizik eta gure existentzia otxoran barneratu nahi dauan grazia. Gure bizitza osoa. Pasko misteriotik sortzen dantzan tutasunak markatutak gerak dadin. Zugandi dugu bizitzea, mugitzea eta izatea. Eta gorputz honetan bizi garala ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna eta betiko biziaren hasiera ere badaukagu, eta Jesusen artetik biztu eman espiritu. Lehen doa dugunok, badugu itxaropena betiko salvazio izango dugula Pasko misterioa. Urtean zeharreko, domekago zeigarren prefazio betiko Paskoaren agiria. Hemen ikusten dugu gure benetako akzaina Kristo dala. Egia erakasten duzkula. Bizitzaren ogia zerikatzen gaituela, eta batasunaren sakramentoa zindatzen gaituela. Evangelioa lotuta, no? Jesusek konfiantzaz otoitzegit irakatzen dagoana. Eta Espiritu Santoen doaina agintzen dagoan, prefazioak adierazoten dago orain. Eukaristia bakotzean, historien Paskoa bizi dugula. Lehenengo otoitzaren hildotik ikusten dugu iragonkorran betikoteei atxikitzeko erabiltzea eskatzen dauan. Domekako liturgiaren erreinuaren aurrerapen bihurtzen dela. Kristo bere maaira konbidatzen gaitu. Bere Pasko jantzia jasotzen duguna. Era berean, prefazioa bigarren irakurgaiak harmonizatzen daun bateoak Kristobaz lurperatu eta arpiztu izanaz. Berba egiten dauana. Bizitza barri hau, ospakizun bakotzak elikatzen da. Oparei buruzko otoitzean eskatzen dugun lez, Misterio Santuek gure existentzia osoa santu daien. Oran Eukaristian ez da, oroitzen bakarrik, bizitza eraldatu be bada. Hauze da, guri dagokigun egitea. Eukaristi sakramentu hartu dugu jauna zure semearen nekaldi bizturen betiko oroigarri berak neurri bako maitasun eman duzkun doi santu izan dakigula salvazionerako. Como niño osteko otoitza, kontzientzia sakon batetik abietan da. Paso duguna ez dira simbolo utzak zeruko sakramentoa bakzik. Prezesko errealidade eraginkorrak. Zuzenean aitatzen dau Kristok azken afarian, mondako agindua. Egizu hau, nire oroigarri. Eskatzen dau sakramentu memoria hau, ez daitela oroitzapen utz izan. Dinamikoa eta eraldatzea baino. Evangeliarekin lotzen da. Jesusek bere ikaslei seme-alaben ganako konfiantzez otoiz egiten irakasten dutzen. Karidaden hazi egiten da. Etarekiko intimidadeaz. Semearekiko obedientzia zelikatzen danean. Karidadeaz da eskatzen dan frutua zehatza. Horrek batasuna emoten dutzo eguneko liturgia guztiari. Nengo irakurraian Abraham, esten ganako maitasun ez datatzen erakusten dago. Salmoa bere lana alde batera usten ez dagoen, jangoikoari kantaten dutzo. Evangelioak azkenik aitak eskatzen dagoenari, Espiritu Santo emongo dutzola ziurtasun dago. Karidadeagaz amaitzen dan dana, hauze da, gaurko barrio.